Y epalaguno kongo terla estotxablen kanalereta gaur errepikapen bat erakustera noa. Eta errepikapen hau izan da El Hobbit filmean oinarritutakoa ipotzen eta elfoen artean. Oraindik ez daki zein filmetan den esan edut da La batalla de los 5 ejertziko filmean ez dakit dela bertsio normalan edo es bertsio espandituan. Liburuan irakurriko duzuenek jakingo duzu horrelakorik ez dela gertatzen, izatez enanoak eta elfoak ez dira euren artean borrokatzen, baina filmean liburua pasatu dutenez nahi duten tokitik euren artean borrokatzea pentsatu egin zuten. Gero beste gauza bat aipatzeko, spoilerazo bat. Beraz, liburua ez baduzue irakurri, bueno, zuen esku egongo da hurrengo esango dudana entzutea edo ez entzutea. Eta izango litzateke, Thorin ez dela lehenengo ilaetatik pasatzen erasora doa eta lehenengo ilaetan hiltzen da, ez da hain espektakularra izatez borroka Azonen kontra, gainera Azok ez da liburuan agertzen. Eta, a ber, liburuaren zalea naizen aldetik ez zait ondo iruditzen bataia hori horrela egon izatea, baina beste alde batetik positiboa dela esan dezaket. Enanoen ejertzito bat nola borrokatzen duen ez dugulako oraindik ikusi, behintzat Lurerdiko bataia horietan, eta ipotxak diren ez oso ez dakit gogorrak eta buru gogorrak horrelako bataia bat egitea garrut. Orduan, gure ejertzitoa izango dira martilladoreak, hau elitekoak, martilladoreak bizar luzeak eta espantxan arantzan den moduan kasu honetan balistak handira heliseak, eta hemen dain moduan jarri dugu Belengar, hau dela osipotz gogorra. Eta filmean agertzen diren elfoak direna Thanduril, kasu honetan jarri dugu zaldi gainean, hemen oraindik ez daukagulako. Agertzen dira bakarrik lantzariak eta arkulariak, eta horretarako jarri ditugu basoetako zaintzariak eta guardia eterna edo betiereko guardia eskutuekin. Ohikoa denez, beraiek etorriko dira gu erasotzera, gu irabazteko entaila osoa daukagu. Batez ere, balistekin. Nengo dugu play. Hemen dago Belengar. Eta hauen funtzioa izango da garrantzitsua. Enoixa ez den tiro egiten. Hori potxaka hasi dira elfoi denetarik esaten. Gainera, elfo silbanoak, Thandurin lekoek eta Ereborreko ipotxak eta ipotxak orokorrean ez dira oso ondo eramaten. Hemen ikusten dugu nolodoan gezia, eta jarriko dugu beste angulo hau elfoen aldetik ikusteko nola nolako gauzak egin ditzaketen. Ez dakit gezia nora eroriko den. Duaz oso geldo hori ikusteko. Hemen ikusi duzuen nola egin duen hemen destrozoat hor eman duten. Oraindik ez dute bat ere asmatu, hemen ikusiko da geziaren nagina nola pasatu duen. Hortik aurrera doaze
Bitartean, hemen ikusten dugu gezi erraldoi bat elfoen gana joaten. Jarriko du gana beldoan eta ikusi nolako zartako emango dien. Eta nola hasi diren, ba, pixkanaka, pixkanaka bizitza galtzen. Naiz eta hauek izan monstruen kontrako kontra nola baita esateko, bere funtzioa ba ondo egiten dute. Hemen jarriko dute apur bat gehiago borrokatzen. Geziak eta botatzen hau da egiten dute kriston destrozoa. Ikustea destrozoa era cinematografiko batean, ba igual ikusgarriagoa da, begira hor. Osea, nola bidatzen dituen kanpora gize guztiak, eta hor, osea, filak zuntzitzen ditu, osea, oso azkar. Gainien hemen unitatea hau gelditu da oso txikitua, osea, ikusi, osea, hau da oso espektakularra. Hemen bitartean jarraitzen dute aurrera joaten. Eta ikusi zuen moduan unitate hau dago guztiz txikituta. Bueno, hori jarraituko duten bere erasoa. Hori jarraituko du tirak eta botatzen. Zandruil gainera suposatzen dela elforik boteretsuena edo basatiena, baina eske el Hobbitean jarri dute diva moduan. Da hori igual zaitasko gustatzen, baina hasi eurek tiroak botatzen martilladoren kontra, baina nahiko gorrak dira. Naiz eta min egin eta zaurituta egon, hemen jarraitzen du ba, etxaiak ba erasotzen. Eta haue ba hor itxaroten. Hemen unitateak daudere nahiko txarto bizitzaz, hor minasko egiten dugu ikusten duzen moduan, eta nahen hasi da berriz ere tiroak egiten, eta bueno, generala, ba, minasko egiten duk izatez, baina bueno, namartilladoreak oso gorrak dira. Eta, ba, bueno, bataila egiteko nahiko baneukan. Eta beste batean gustatuko litzaitak egitea borroka bat 3 versus 2, gizonak, elfoak eta ipotxak orkoen kontra. Hemen saiatuko dira flankeatzen. Ohikoa denez hemen karga, eta hemen jartzen ditugu flankeoa geldiarazteko, eta hemen ipotxen karga. Hau dira ipotz guztien karga. Eta hemen nola hori daude bereak eta bi egitet hemen flankoa ba babesteko, eta martideak aurrera. Eta hemen bederitugu barba luzea, edo bizar luzea justo flanko emegira nolako saltoa den hori. Bueno, ja galdu dugundu, baina ikusi egin duzuet. Eta hemen nola flankotik erazutzen duten. Eta hori guretzat positiboa izango da. Hemen jarraitzen dute tiroak egiten. Hemen sekulako borroka dagoen bitarten, ipotxa gainera oso gogorrak dira, eta martilladoreak askoz gehiago. Eta hemen daude posizioa eta bar mantentzen. Hemen hasiko da tiroak egiten. Hemen jarretzen du elegar. Hemen bidaltze ditugu tropa gehiago laguntza emateko eta bar. Hemen ikusi zuen nola hiltzen den ipotz hori. Hemen bizik atera da. Hemen jarretzen dute borrok egiten.
bidaltzen dugu apoio gisa eta hemen ba posizioa mantentzen naiz eta unitatea galtzen joan. Hemen jarraitzen dugu ba tiroak egiten bere kulariei gure unitateak asko ez desgastatzeko eta hemen ba bueno berdin zaigu. Eta hemen jarraitzen dute ba posizioa mantentzen eta hemen ipotxak ona bidaltzen elfoak apur bat flankeatzeko. Bueno, flankeo ez, joango gara zuzen, zuzen. Eta hemen jarraitzen dut tiro egiten, hau posizioa mantentzen. Nola gezia basatzen diren. Emeretzi martia, amalau martia jadere falta dira, baina bueno, bere lana funtzioa ondo betetzen ari dira. Eta hemen bai, potxak asko indartzen ari dira. Eta jarraitzen dute tiro egiten eta orain mugitzen ditugu tropak atzetik erasotzeko. Eta bidaltzen ditugu ia tropa guztiak eta hemen belegar ba bataia ikusten eta bar. Eta hemen ipotxak ikusi lau ipotx bat, bi, iru, lau, bos unitate ipotxena erresistentzia ikaragarri egiten bat, bi, iru, lau, bost, delfoen kontra, bost, bat, bi, iru, lau, bost, sei, saspi, ren kontra. Horain bidaltzen dugu ipotxakor, horain bidaltzen dugu belenga remen txikizioa eta destrukzioa. Egiteko eta morala emateko eta hemen bidaltzen dugu borrokara. Eta hemen ba bereak eta hemen emango di elfoi. Eta hemen ba txetik erasotzeko. Eta txetik erasotzen ditugu eta egiten dugu pinza erasoa. Hago jarretzen dut tiro egiten, eta ikusten duzu hemen nola atxetik erasotzen ditugun, eta orduan bi aldeetatik defendatzea zailagoa da, eta hemen ba bere jauna dago oso minduta eta gainera iesari egin dio. Eta hemen arkulariak ba falta egiten direla. Eta hemen ikusi esakezu hori potxen estrategia pare gabe, eta hemen nola ipotxak jatzen diren atxetik matxe guardatik, eta orduan bi flanguetatik hasen ditugunez ba defentserako aukera gutxiago dauzkat. Hemen ebaltzen ditugu elitea eta atxetik barba luzeak. Eta hemen ikusiko dugu karga era geldo batean ikusi nolako sartako emango dion elfo horri. Eta hemen agertzen da nola atzetik erazotzen dagoen eta belen garo elfoien atzetik. Elfoak, bueno, belen gar elfoak nahiko gorrotatzen ditu. Baina, bueno, eske elfo hauek ere dira pur bat, ez dakit nola esan eurei ere min egiten. Eta melen gara hor garraitzen elfoak daude guztiz inguratuta. Hor manditzen dugu martilladorek bada espada. Eta hemen ikusi nola elfoak daude pizkanaka pizkanaka ba jausten jarritzen dut tiro egiten eta bar borrokan alde guztietatik. Eta nahi duden elfoak ba guztiz txikitzen. Jaia nola defendezen zaren inguraturik zaudenean. Oia ieseriekin diote. Belen garrainera oie jarraitzen doa. Eta nola bataia gure ganatzen
dugun, eta hori filmeari erreparatuta. Ez ditugunez, haunt saldunak, ba, jarri ditugu martilladoreak. Eta horrein ikusiko ditugu, ba, emaitzak. Gure armar handiagoa zen. Makina bereziki bere lana oso ondo egin du eta martilladore hauek barba luzeak edo bizar luzeak ez dute askori egin, baina posizioa mantentzea lortu egin dute eta gainea iaia unitate guztiak dituzte, oso unitate galdu dituztelako, martilladoreak ere bere funtzioa bete egin dute. Martilladore desente hil egin dira, hau funtsezkoa izan da, eta bueno. Eta elfoak ere askorik ez dute egin, batez ere pintza erasoa egin diegunean. Beraz, hau izan da guztia lagunok, urrengora arte, agur.